Igor laster hurbilduko da guregana. Igor, oholtzan igo bezain pronto, hasiera emango dugu. Ya conocéis la dinámica, ya os han explicado mis compañeras y compañeros en qué consiste. Cada grupo tenéis una persona encargada de la portavocía que lanzará la pregunta y la idea a destacar de cada grupo. Igor. Parece que ya estamos todas. Bueno, pues empezamos. Estableceremos este orden. De la parte derecha del escenario hacia la izquierda, adostutakoaren arabera, talde bakoitzak azpimarratutako ideia eta galdera luzatuko du. Cada grupo os lanzará la idea que ha destacado y una pregunta, y estableceremos la conversación. Tenemos de tiempo hasta la 1:20. Bai, hasiko naiz. Notak hartuko ditut, ulertzen dudan zer idatzi dudan. Gure taldean azpimarratu ditugun ideiak hauek dira. Alde batetik badirudiela Europar batasuna estankatuta dagoela eta erregioak ez dutela ezer egiterik kontestu horretan, ez? Eta berak Bruno de Waitek esaten zuen, beti gorako ikuspegi bat hartu behar dela. Orduan, gure galderak hauek dira. Nolakoa izan behar duen beti gorako ikuspegi hori, eta posible alden betiko gorako ikuspegi hori egungo Europar batasuneko izaerarekin, edo gaur egun duen izaera horrekin, edo daukagun kontestu honetan. Eskerrik asko. No, en principio, todas las preguntas, eso sí. A ver, bigarren galdera edo? Bueno, gure taldean komentatu dugu, aipatu dituzula Europa mailan oso arazo larriak daudela egun, eta baita pixka bat ez dagoela gunerik gure egoera bereziaz arduratzeko. Eta gustatu zaigu atea irekia utzi dezula esanez herritik sortu behar dela indarra eta herriak bultzatu behar ditula proposamenak. Gure galdera da, herritik behetik gora sortzen den indar hori, ikusiaz hemen zelako indarra dagoen eta esperoan jarraituko dugula elkarrekin lanean. Ze bide edo nola bideratu ahal izango genuke indar hori beheruntz gora eta Europara iritsi? Zer egin beharko genuke gure proposamenak Europako agendan aintzat hartu ahal izateko? Kaixo. Gure taldeak ikuspegi orokorritatik landu da. Eta, lehendabizi komentatu da lantaldean, soberania ekonomikorik gabe, ezinezkoa dela soberania politikorik edukitzea. Hori, idei nagusi bezala.
Eta gero, bigarrenik, marko juridikoen gainetik, borondate politikoa eraginkorragoa dela. Bai? Lertu da? Eta galdera, soberania partzial bat errekonozitua daukagula, hori Euskadin mailan, fiskalitatea hain zuzen, baina gustatuko litzaiguke jakitea nazio unitario batetik, Holanda adibidea, nola bidatuko zenuketela irtenbide egokiren bat. Eskerrik asko. Bai, gure kasuan, hitzaldi sortari buruz, ideia bat azpimarratzekotan, titular bat azpimarratzekotan, azpimarratzen dugu ze garrantzi hartzen duen, eta zuek azpimarratu duzuen ikuspegi horretatik ze garrantzi hartzen duen, gure kabuz abiatzea bidean, zain egon gabe. Ez zaizkigu etorriko soluzioak kanpotik. Geuk indartzen dugun neurrian gure proiektua, agian zirrikituak baliatuz egingo dugu bidea, baina gugandik hasita. Hori ideia orokor bezala, eta bat dator guztiz, aurretik Mario Zubeak ere esaten zuna, lurraldetik abiatuta, lurraldea eta pertsonen gainean erekiko direla gure etorkizuneko proiektuak. Ideia bezala, eta galdera zehatzak guk Mersen hitzaldiari buruz, daukagu galdera bat, aipatu duzu, erabakitzeko eskubidearen formulazioa eskubide berri bezala, ados, definitzen ari da eskubidea, baina definitu beharko litzateke baita ere, nor dan eskubide horren subjektua, sujetua, nor daukan eskubide hori erabiltzeko aukera. Eta galdera erantzuna oso garrantzitsua da, hain zuzen ere, Euskal Herrira etorrita, pendiente daukagulako eztabaida hori irekitzea, bihotzak eskatzen digu, esatea, zazpiak bat da sujetua, baina gero errealitateak esaten digu, bestelako kontuak egon daitezkela. Eta hor datorkigu, ikuspegi konfederal batetik edo, ia gure lurralde historiko bakoitza izango litzateken sujetu politikoa. Kasu hortan, Araba edo Iparraldea esan dezagun, populazioz txikienak aipatzearren, ia izan daitezken minoria eskubidedunak baita ere, gure zazpiak bat horren barruan, eta, ze baldintza bete beharko lituzken komunitate batek erabakitzeko eskubidearen sujetu izateko. Bueno, en nuestro grupo hemos mantenido un debate bastante ameno y todo lo que hemos estado debatiendo ya han salido en el resto de grupos. La pregunta que nosotros nos hemos planteado, al final, después de debatir sobre quién tenía que ser el sujeto, al final la pregunta que ha surgido entre todo el grupo es ¿cuál es el camino? Y el titular que se nos ha ocurrido, la idea base es, partiendo de la base, todos los que estábamos ahí presentes hemos coincidido, que el derecho a decidir es deseable, con cierta desesperanza nos surge la pregunta de si es posible. O sea, nuestro titular es deseable, pero ¿es posible? Gure taldean, Ander Erastiren aurkezpenari buruz hitz egin dugu, eta galdera asko izan ditugu, ezta? Eta behin eta berriz etortzen zen estatua, eta estatuak egiten dute Europa, eta beti dugu estatuaren muga, ezta? Eta orduan, gure titularra edo da, Europa, korapiloak askatzeko denak erabakitzeko beharra. Eta horren arira, ez, gure gogoeta demoiari buruz izan da. Alde batetik, aipatu duzu Euskal Herriko edo Euskadiko demoia. Eta beste aldetik, aipatu duzu Europar demoia. Eta gure galdera da, tartean dagoen bai edo Espainia edo Frantzia estatuak
ze edo zen neurriraino dien demokratikoak edo kosmopolitak. Gure lantaldea, nahiko ingeniero talde bat izan da, eta orduan nolabait ere geroa eraikitzeko horretan, gure komunidadearen geroa eraikitzeko ardura horretan jarri gara, orduan ideia nagusi batekin, geroa elkarrekin, kongresuaren hartuta, ondorio nagusia edo titularra eskubideak gorpuztu, eskubideak egiten dira. Horrek galdera batera eraman gaitu, kasu honetan Anderri zuzendua. Eta galdera da, zein mekanismo behar dugu gure burua demokratizatzeko, alegia, estatusa ez bada, zein beste estatus gure herria bere etorkizunari, gure herriak bere etorkizunari erantzuteko. Errepikatuko dut luzean zen da, zein mekanismo behar dugu gure burua demokratizatzeko, alegia, estatusa ez bada, zein beste estatus gure herriak bere etorkizunari erantzuteko. Bai, gure taldean ez gara gai izan titular bat ateratzeko, ez dugu asterik eman, baina galderari buruz, Merreze Barcelorentzat, galdera bat badaukagu, printzipio demokratikoari buruz hitz egin du, eta idatzi dugun galdera da, printzipio demokratikoa non oinarritu behar da, nondik bideratu behar dugu. Egokitzapen printzipiotik, hau da, Espainiak jasotzen duenari egokitu, edo Espainiako legedia jasotzen duenari egokitu, ala autoantolaketatik, autoeraketaren bidetik. Bueno, pues creo que ya están los 8, ¿verdad? He contado 8 ya. Vale. ¿Sí? Bueno, pues ahora es el turno, no os cambio de posición, es el turno de las respuestas. Y encima, como son preguntas muy fáciles, pues tenéis solamente 2 minutos más o menos o 3 cada uno para decir una primera respuesta con lo que os han comentado. Es decir, tenéis que hacer las preguntas que os han dirigido a cada uno, una síntesis un poco de lo que básicamente preocupa a las personas que os han hecho las preguntas y sintetizar una respuesta, al menos un enfoque de respuesta en 3 minutos, porque si no nos echan de la sala. ¿Quiere empezar alguien? ¿Bruno? Yes. There's one question that I didn't quite understand, the third one, which was about partial sovereignty and what the Netherlands, what Holland could say about this. I didn't really get what the question was, so maybe it can be formulated again. It came from someone there. Sí. O sea, Entzuten da? Hemos estado hablando aquí que había que en temas de fiscalidad y demás, que sí hay una personalidad que está reconocida por Europa y demás. Y él en la ponencia ha dicho que prácticamente Europa no está mirando ahora a las regiones, que a todas las partes van 28 personas. Y la pregunta es, y ha dado como un poco que en este momento no hay ninguna intención o posibilidad o enfoque en cuanto a un desarrollo mayor. Entonces la pregunta es, desde un Estado unitario, como puede ser Holanda, ¿cómo se ve el que nosotros, o desde el País Vasco o desde las regiones, puedan ir evolucionando a tener un mayor poder en Europa? Porque ellos quizás pues tienen otra problemática. Yes, okay. So I think that I can give one answer which addresses the various questions. Because I think the question is really to say, how can Europe account for the
the special nature of a place like the Basque Country, a region which is not like other regions, also a reality which is not the same as a unitary country like the Netherlands, which is quite true. So in the Netherlands, the provinces of the Netherlands, they don't want to be in Brussels, participating in the negotiations. Clearly not. So it's a different reality. And the question then is, what do we need to do so that Europe should take into account our wishes? I can't answer that because it depends on what your wishes are. If your wish is to become an independent country, to have an independent country, Euskal Herria, that will depend on the reactions of the Spanish state, the French state, and so on. The European Union is not going to help you because the European Union's position will be, it's for each country to sort it out. If independence, if a new state arises, the new state may apply for membership of the European Union, and that's it. So there, Europe cannot do much for you. But there are all sorts of other things, of course, that you may wish, where Europe can facilitate things. And I think my presentation was deliberately a little bit negative because I wanted to convey a sense of reality, of saying, don't think of utopias nowadays, because Europe is not a utopia that will help you in realizing it. But if we look at what has happened, then many things which were not possible before are possible also thanks to the European Union. Think of free movement. Think of the possibility for people to go and live, to live, let's say, in Irun and go and work in France or the other way around in an easy way, which wasn't the case before. That's European Union. Think of transfrontier cooperation. Think of the possibility, which is a reality, of course, that the regional government of Euskadi supports financially the use of the French language across the border. There is an agreement there. In earlier days, this would have been impossible. So things change, and many things are possible, and many more things may be possible. I think the European system is a flexible one. But the central rule remains, the flexibility has the limit of the wishes of the member states, because they're the partners of the club, to say it in simple terms. They have created the club. It's their club. And so you cannot force things against the wishes. It's maybe unfortunate, but that's the reality, against the wishes of the European Union. You cannot change the treaties, the European treaties, without the agreement still today of all the 28 member state governments and parliaments. So that is the wall against which you hit, if you want. But before you get that, before you hit that wall, many things are possible. So I think that it's a matter of being creative and of developing new realities, and many of these things are very well possible. But again, my answer is a very general one, because I would want to see what are these wishes, what are the wishes, what are the things that you would want to happen in the future in this part of the world, and then you can say what is possible and what is not possible from the point of view of European law and European politics. Thank you. Okay, many thanks. Mercè? Sí, voy a ¿se oye? Sí. Voy a contestar sobre el tema del demos, que han habido varias preguntas. ¿Quién es el demos? ¿Quién es el sujeto titular del derecho a decidir? Esta pregunta nos la hicimos cuando elaboramos nuestro libro conjunto y mantuvimos una posición común. Esto no va de naciones, esto va de democracia. El ejercicio del derecho a decidir va de democracia. Entonces, ¿quién es el titular? Por dos vías podemos llegar. Quien, dada la pregunta, pueda realizar aquella pregunta. Si se pregunta, por ejemplo, por un Estado independiente, quiere usted, como comunidad política, ser un Estado independiente, esta pregunta solo se puede formular aquel, y así definiríamos el titular a la inversa, aquel que realmente pueda subsistir como Estado independiente. Lo digo porque se ha intentado ridiculizar
el tema del demo se ha intentado ridiculizar diciendo, bueno, si llegamos al infinito, el Hospitalet de Llobregat, Oñati, podría ser, por ejemplo, también vamos a hacer venga estados independientes. Cada vez que a alguien se le ocurra ser un estado independiente, tendremos venga estados independientes. Esto es ridiculizar el problema político que hay detrás. Porque, que yo sepa, ni Hospitalet ni Oñati ni ninguno de estos sitios ha pedido por ser estado independiente por una parte, pero es que después es absurdo preguntárselo, porque jamás podría ser un Estado independiente autosuficiente. Las preguntas, con lo cual, quitando el absurdo, sacando el absurdo de delante, que tiene esta finalidad, ridiculizar estos casos de celebraciones de referéndums, yo creo que el sujeto que puede ejercer este derecho es una comunidad territorial con un déficit de acomodación democrático dentro del Estado. Déficit de acomodación democrático se tiene cuando ese sujeto, esa comunidad, entiende que como tal comunidad no tiene sus deseos, se sienten excluidas de las grandes decisiones que toma aquel Estado. Cuando eso se produce, y por vía empírica, ese sujeto lo que quiere es cambiar su estatus político y, por tanto, tener un instrumento a través del Estado para poder tomar decisiones que le incumban y que sean mucho más próximas a su ciudadanía. Fijaros que en lo que estoy diciendo nosotros hacía más vascular el eje nacional, el eje discursivo se desplazaba del eje nacional a una demanda de mayor democracia. Entonces me diréis, no me ha solucionado el problema. Bien, detrás de estos hechos también se muestra por vía empírica que estos sujetos que reclaman tales cuestiones son siempre, hay una nación detrás, son sujetos nacionales, no es casual. Pero no excluiría dentro, pero para nosotros la idea principal no era tanto descubrir si había un hecho nacional detrás o no, sino descubrir si en aquel momento había una comunidad que reclamaba esa mayor participación democrática, y en tanto que esto definíamos ya al sujeto nacional que había detrás. Es un sujeto de presente, es un sujeto nacional de presente, desde nuestra perspectiva, evidentemente. Bai, Ander. mi esker galderengatik, tira, nik gogoeta orokor batean erantzutearren, nik esango nukeena da, bi esparru desberdin daudela, ez? Galdetzen zenutenea Frantzia eta Espainia demoi kosmopolitak aldiren, zein mekanismo behar dugun etorkizuna eraikitzeko estatusa ez baldin bada, eta autoeraldaketa kontu bat haute den, ala Espainiari egokitu beharko geniokeen geure burua. Nik uste bi esparru desberdin daudela galdera guztien atzean, eta bat izango litzateke deskriptiboa eta beste bat izango litzateke politikoa, ez? Ikuspegi deskriptibo batetik, erantzuna nahiko taksatiboa emango nuke, bai, Espainia, Europar Batasuneko beste dozin lurralde gisa, bere osotasunean espazio kosmopolitizatu bat da, edo bihurtzen ari da, edo bilakatzen ari da. Eta era berean, oso zaila da zalantzan jartzea, Estatu Espainiarrak bere barnean ez dituenik hainbat demoi desberdin, ez? Beraz, ikuspegi deskriptibo batetik nik uste hau nahiko argi dagoela. Beste galdera bat da, politikoki, estatua gaur egun prestote dagoen, nahikoa inzentibo ote dituen, gaitasuna edukiote duen, benetan, errealidade soziopolitiko, kultural, ekonomiko, eta bar horri bere erakundeak egokitzeko. Eta horretan, seguraski argudioak zentzu batean eta bestean eman ahalko liratekeen arren, nire erantzuna izango litzateke gaur egun ezetz. Estatua ikuspegi instituzional eta juridiko batetik ez dela gai izan, ez dela kapaz izan, bere barnean duen demoi aniztasun hori barneratu eta islatzeko. Baina horrek ze tokitan uzten gaitu, nik esango nuke batetik Euskal Herri mailan oraindikan bidea dugula jorratzeko, demoi gisa gure burua ulertzeko. Zentzu horretan hainbat pista ematen saiatu naiz,
ez ziren inolaz ere exhaustiboak, baina nik uste bide horretatikan oraindikan pausoak emateko tartea badaukagula, ez? Eta beraz, gure burua definitzeko orduan ez dut uste ez beharrezkoa eta ez desiragarria denik estatu frantsesa edo Espainiarrari begiratzea gu zer garen eta nola antolatu nahi dugun geure burua erabakitzeko. Gero horrek noski talka behin hori gertatzen denean edo prozesu horretan bertan talka bat ekarri dezake estatuarekin, benetan estatuak bilakaera hori ez baldin badauka, ez? Baina nik bi prozesu edo bi ibilbide desberdin gisa ulertuko nituzke. Bueno, sí. I would like to ask a question to Mercè. A question which was posed, actually, but which you haven't answered. And that is to say, when we think about the derecho de decidir in the case of the Basque Country, what do you do with Navarra? Okay? Who participates in Navarra? Everyone who lives there in Navarra, and then you know what the outcome is going to be? Or only some people there, or nobody? No, que está puesto. Hombre, precisamente, está incluso en la Constitución española, está previsto hacer con Navarra. Es el único caso que está previsto de confederación entre comunidades autónomas, con lo cual Navarra sería la que, en el marco constitucional actual, el territorio que menos problemas a mí me plantearía. Yeah, sorry. But the question is, if you say... Dígalo en italiano, espera que no me No. Sí. No, if the question is the... No, pero yo quiero escuchar. Ese señor, ¿sí? If we're talking about the right to decide for the Basque people, okay? As you said, it's a right for nations, for established people, no? So then... ¿No está aquí? Ah, que no se me oye. Pero es que yo no le oigo. ¿Dónde está? No está en ningún sitio. Ahora. De acuerdo. Gracias, sí. Exacto. Sí. So the question then is, if you say there's a right to decide for the Basque people, how do you implement it? That is to say, who is then participating in the decision? The people who live in Euskadi, or also the people who live in Navarra, and if so, everyone living in the autonomous community of Navarra, or also only in some regions, where they speak Basque, or how do you go about it? I mean, Catalonia is easier from that point of view. No es tan claro, porque también tenemos territorios... Okay. No es tan claro. Es que no es precisamente claro, porque hay una idea general de països catalans que incluiría las Islas Baleares, incluiría también Valencia y la Cataluña norte, ¿no? Sí. Pero yo insisto, a mí el problema navarro no se me plantea en términos constitucionales. Serían los propios navarros los que decidirían si forman parte de una nación más amplia o quieren ser una comunidad autónoma. Estas es las posibilidades que yo veo. Y ellos lo pueden hacer dentro del marco constitucional, que precisamente hay un artículo con la Constitución dedicado a Cataluña para que no pueda hacer lo que se ha entendido los territorios de habla catalana pudieran hacer lo mismo. Está prohibida la confederación entre comunidades autónomas pensando en el caso catalán. Y en cambio, pensando en el caso vasco, está clarísimo en la Constitución, está recogido. Y serían los propios navarros, evidentemente, los que mediante el instrumento que conocemos, el instrumento, de momento, que sepamos, el instrumento más claro en estos casos pues, es la celebración de referéndum. De referéndum. Bueno, ¿ya? Sí. Bueno, pues estamos ya un minuto fuera de tiempo, o sea, bastante bien, ¿no? Mila esker, guztieri, eta, bueno, pues seguimos hablando. Ahora cambiamos la mesa y seguimos con esto. Muchas gracias. Mila esker lauei. Muchas gracias a los cuatro. Seguimos debatiendo esta cuestión. Nola kokatu Euskal Lurraldeak Europan, munduan. Baina orain erakundeen tartea izango da, erakundeen hausnarketa entzungo dugu. Horretarako apartako solaskidea ditugu. Mesedez igo estenatokira,
Mikel Anton, Mikel Irujo, Pascal Indo eta moderatzaile lanetan egongo diren Zelai Nikolas eta Malur Alvarez, biak proiektu honen bihotz, Zelai Nikolas, Eusko Legebiltzarreko legelaria eta proiektu hontako talde eragileko kidea, eta Malur Alvarez, doktore gaia Euskal Herriko Unibertsitatetik, eta gure taldeko beste bihotz motor bat. Nahi duzunean igo mesedez, bai. Bai, gauza teknikoei ere tartetxoa eman behar zaie. Oain bai? Oain entzuten da, ale. Bueno, ya está, presta dela. Bale, bigarren saio honi hasiera emateko, egingo dugu pixkat kokapen orokor bat, bai, ideia nagusi batzuk. Oain arteko kongresu guztietan, eta gaur ere aipatu egun ideia bat azpimarratu lehenik, 100 urteko perspektiba izan da Eusko Ikaskuntzak, aurten 100 urte ospatzen dituela,
aukera ematen digu Euskal Lurraldei mende bateko perspektiba batekin begiratzeko. Gai desberdinen inguruan aritu gara kongresu desberdinetan, eta gaur gobernantza demokratikoa ari gea, ondo azaldu digutenez Mario Zubiagak eta Beatriz Akizuk goizean, eta bi ardatz hartzen ditugu guk nagusi gobernantza demokratikoaz hitz egiterako orduan. Kohesioa eta demokratizazioaz, bai? Orduan aukera eman digu Eusko Ikaskuntzak 100 urte betetzen dituen honetan, mende bateko perspektiba horrekin Euskal Lurraldek izanako duten kohesio mailaz eta demokratizazioaz hausnartzeko. Baina ez hori bakarrik, 21. mendeari begira ere jarri gea, eta pixkat, demokratizazioan eta kohesio maila hortan sakontzeko eta lanean jarraitzeko zeintzuk diran aurrera eman beharreko aurrera pauso horiek. Bai, horren guztiaren inguruan hausnartzeko aukera eman digu Eusko Ikaskuntzak. Kokatzearen oraingo mai inguruan, liburu berretikan atera dien ideia eta hausnarketa batzuk aipatuko ditut azkar batean. Izan ere, liburu berdeak aukera eman digu alde batetikan Euskal Lurraldeen erakundetzeari buruz hitz egiteko, norainoko garapena izan duten, erakundetze horren nahikotasunaz eta plantatzen dituen erronki buruz hausnartu ahal izan dugu. Aukera eman digu ere partekatzeko herritarren arteko harremanak noraino gerturatu edo estutu edo urrundu diren azken mende honetan. Herritarren ongizatea eta giza garapenari dagokionez ere euskal sistema publikoen garapen mailaz entzuten da? Bai. Garapen mailaz gogoeta egiteko aukera eman digu. Modu berean ere guzti hori herritarrek eta gizarte zibilak eginako ekarpenaz solastu ahal izan gera ere. Nazioarteari eta Europako komunitate eta Europako esparruei ere begiratu diogu, bai, eta esparru horietan ahots propioa izateko harreman sistemei buruz eztabaidatzeko aukera eman digu liburu berdeak ere, eta azkenik Espainia eta Frantziarekin estatuekin harremanetan autogobernuari buruz hitz egiteko aukera eman digu ere, gure gaitasun politikoa eta juridikoaz hitz egiteko aukera, gure erabaki propioak hartzerako orduan. Guzti honen inguruan eztabaidatu ondoren, atera daiteken ondorio bat da Euskal Lurraldeen erakundetzen maila garapen bat izan duela, aldaketa batzuk izan duela, sakondu egin dela, baino 21. mendeari begira, bai planteatzen dituela erronka batzuk, ideia eta proposamen desberdinak ere planteatzeko aukera ematen digu. Eta guzti hontaz, gaur erakundeekin kontrastatu nahi dugu, zuen begirada jakin nahi dugu, erakundeen esperientzia praktikotikan, erakundeen begirada hori eta kontraste hori jaso nahiko genuke. Hori aurkezpen erokor moduan, Zelairi pasako diotitza orain, berak gako batzuk emango dizkigu, ja eztabaida gaian kokatzeko. Bai, egun on guztioi. Gaur, aukera daukagu, Euskal Lurraldeak begirada instituzional orokor bat emateko. Eta horretarako ditugu hiru islari, Mikel Irujo, bera izan da, Europako legebiltzarkide izan da, zuzenbide lizentziatua da, eta gaur egun Bruselaseko bulegoan Nafarroko ordezkaria da. Badugu Mikel Anton ere zuzenbide lizentziatua da, Europa gaietan ere aditua da, eta gaur egun Eusko Jaurlaritzan Europa gaietarako zuzendaria da. Eta iparraldetik etorri zaigu Pascal Lindo kulturan aritu den pertsona bat da, abeslaria da, musikaria da, eta urtetan zehaskako presidente izan da. Beraz, erakundeen gizarte erakundetzea ere ondo ezagutzen du, eta gaur egun lehendakari ordea da Garapen Kontseiluan. Beraz, ikusten dugu Euskal Herrian erakundetzean oso adibide ona dira hirurak, ikusteko nola heldu garen erakundetzen maila izatera, baina guk aurrera begiratu nahi diogu. 21. mendeari begiratu nahi diogu.
Eta horregatik, hiru galdera jarriko ditugu mahai gainean, emango diegu tarte bat haiek dituzten daukaten esperientziatik bere gogoetak, bere kezkak, bere ikusten dituzuen aukerak plazaratzeko, eta gero beste galdera batzuekin osatzen joango gara mahai ingurua. Galderak dira, hain zuzen ere, nola kokatu Euskal Lurraldeak munduan, Europan eta Espainian, eta Frantziako estatuekiko harremanetan. Zein izan behar du erakundeen papera eta zein gizarte zibilarena, zein herritarrena. Eta azkenik, zertan sakondu beharko genuke Euskal Lurraldeen demokrazian eta kohesioan aurrera egiten jarraitzeko. Nahi baldin bauzue, dakigu galdera zuzenak direla, galdera potoloak direla, eta, bueno, zuen iritzia entzuteko irrikitan gaude. Mikel, zurea da hitza. Zen baten bora daukagu. 5 minuto. Saiatuko naiz asko labur biltzen, baina bara, hasieratik atera nola kokatzen garen munduan. Orain dela 100 urte, ari garela ospatzen gainera, urte hurrena, munduko populazioaren 25% Europan bizi zen. Hartzen bageunen, lauetik bat, pertsona batek bizi zen Europan. Gaur egun, 100 urte pasata gero, 6% gara bakarrik munduan. Ikusut hori oso datu adierazgarria dela zein den Europaren pisua munduan. Azkeneko 100 urtetan eta nola aldatu den gure egoera Europan eta gu gara Europako parte bat. Eta ikusut hori oso garrantzitsua dela, erronka ikaragarriak ditugu, lehen aipatu izlariren bat aipatu du Txina, Asia, Ea Pazifiko oruntz mugitzen ari garela, hori dena gertatu da. Azteko hori izan behar dugu argi eta garbi gure planteamendu guztietan. Beraz, horrek sortu du baita ere, Europarekiko ideia eta sortuko du gero eta gehiago, batu behar garela edo gutxienez elkar ulertze hori sakondu behar dugula areagatuko du. Naiz eta Brexit izan alda oztopo bat edo, baina nik uste dut argi prozesu horrek guiatuko gaitula ikustean nola Europa mailan nola sakondu barretuen gure politikak mundu osoan ikusten ari ditugun erronkei erantzuteko. Nik uste dut hori prozesu horretan murrilduko garela laizter. Oraindik bada gizarteak ez du hainbeste ikusten, jarraitzen dugu gure muina ikusten bakarrik eta ez mundu osoan insisto, aldatzen ari den esparru hau. Beraz hori lehenengoa. Lehenengoa da ikustea Europa asko aldatu dela, mundua aldatu delako. Beraz, hor gaude guk, noski, estaturik gabeko lurraldeak kokatu nahian gure burua. Baita ere, zentzu horretan, esan nahi dut, hasieran Dewitt irakasleak izan da nahiko ezkorra Europarekiko, aipatuz nola estaturik gabeko lurraldek ez daukagola inorako politikoki ez daukagola kasi paperarik. Egia da gero bigarren interbentzioan pixka bat hori moteldu dela, bai egizan da beste aukerakoak ditugu, eta nik hortan uste dute zentratu behar garela. Azteko, Europako Batasunaren aurrekontuaren 80% eskualdek kudeatzen dugu. Beraz, horrek ustut esan nahi handia daukala baita. Eskualdek ez daukagula inolako rolik Europan hori ez da egia, horrela esanik. Politikoki, bai, asko falta zaigu, baina praktikoki hala da. Eusko Jaurlaritzak, Nafarroko gobernuak, Europako Batasunako aurrekontua diot. Bagizue, estatuen 1% dela soilik, baina bada aurrekontu bat. Eta hortan sartu behar da ikerkuntza, kohesioa, nekazaritza politikak, horiena kudeatzen dugu guk, banatzen dugu guk. Legedia gero, bakizu hori, 70% datorrela Bruselatik edo, han egiten diren, guk baita aplikatu behar ditugu. Beraz, gure rola hori da. Bruselan egoten zarenean eskualdeko gobernu bat ordezkatzen, ikusten duzu zenbat esparru dituzun lan egiteko.
benetan arazoa ez da zenbat lana egiten den, baizik da arazoa, zuta doso ondo dela Mikelek, zenbat lana egin ahal den, eta zenbat rekurso barko genituzke gauza guztia jarraitzeko. Edozein esparrutan, edozein alorretan sareak daude. Edozein esparrutan gure marka baitalera aipatu da, ipini behar dugu. Ze oso garrantzitsua da mundua gu ezagutzea. Eta hori da, Bruselan daukagun lana. Edozein, pentsazua zuen edozein plastikoekin, ekonomia zirkularrarekin, ekonomia sozialarekin, edozein esparrutan mundua mugitzen da. Eta ez dute estatuek mugitzen, jendeak mugitzen du. Erakundek mugitzen dute, enpresek mugitzen dute. Eta hor, eskualdeko gobernu bat bezala, zure eginkizuna eta zure esatekoa daukazu baita ere, zure rekursoak ipintzeko. Beraz, hortan, hori da, hain zuzen ere, Bruselako eguneroko bizitza, hortan mugitu behar gara. Oso labur izateko hasieran, begira baita ere esan nahi dut, zenolako papera, ikustut, oso gutxi labur baina ipatu dut, ze demokrazia nola sakondu, bizitza gogorra da. Inork ez digu ezer oparitzen bizitza honetan. Nahi badugu Europan lan egin, hizkuntzak ikasi behar ditugu, besteak beste. Nahi badugu lan bat aurkitu normalean asko ikasi behar dugu. Lanean gaudenean lan asko egin behar dugu, hori dena tiratzeko hori badakigu. Herriak berdinak gara, lan handia egin behar dugu. Eta esaten den bezala egina, ekinez egina. Zer nahi dut, hor egon behar da. Gure eginkizuna zer da, lan, gure marka jarri, leku guztietan egon, gure imagen edo goian eutxi, eta noski, itxaropena. Pandora kutsa ireki zuenean, itxaropena hor geratu zen. Eta hori da daukaguna, baina bitartean prestatu behar gara. Pazientzia eta itxaropenari buruz, uste dut oso egokia naizela nik hitz egiteko, guk ez egun, 500 urte egon gara Nafarroan gobernutik kanpo. Eta nik uste dut momentuak aldatzen direla, oso adierazgarria da orain Nafarroan gertatu den, azkeneko 3 urtetan. Eta beraz hori diot, lan egin behar da, ez dago beste erantzunik, lan egin behar da. Europan lan ikaragarria eta munduan lan ikaragarria egin behar da, eta noski gure momentua helduko da. Esker, Mikel. Ginegu. Eta... Entzuten, ez da? Bai, entzuten da. Bai. Aurrera. Alferrik ez egite. Mikelen areitik segituko dut. Azkanean, epatu duzu Europaren populazio, proportzioa munduan zehar, berantza doala eta bar. Hori, ala izanik, areta gehiagonik esango nuke, mundu aldatzen ari dela. Mundu aldatzen ari da, paradigma berri bat zuren bila gabiltza, eta nik uste dute munduko ordena be aldatzen ari dela. Momentu honetan, bete-betean gaude alako paradigma ero orden berri baten bilakaera baten. Beraz, nik uste dut hori ez dugula galu behar. Eta ez gara bakarrik populazio orokorrean asko gutxiago, Europarrok dino. Baizik eta munduko ardatza Pazifiko orutz aldatzen ari dela, hori gaur egun inok ez du eztabaidatzen. Hori horrela dela. Beraz, gu Euskaldunak izanik Europar batasunean da Europan gaude. Beraz, nik uste gure apostua Europa izan behar dela eta perspektiba hori ezin dugula gardu. Europa dela, naiz eta kritikagarria esan, Dewitek jaunak aipatu duen bezala, baina hori aldatu beharra daukagula. Niretzat ez daukagu beste aukerarik, Europa bai, ala bai. Beraz, zein eta zelako Europa, hori da ez da hori dutu behar duguna. Nik uste dute gu kokatu behar gaela, bentsat hor gu gaude ardatz Atlantikoan, esango nuke, gure 7 lurraldeak, ero 3 lurraldeak, ezakit nola esan, hor daude Pirinuetan, Pirinalde batetik eta bestetik, eta Europa bete-betean. Gaur daukagu lehenengo kualiz, 86-tik ona, azkanean nola baiteko partekatu bat, hau da Europako legedia, eta hori historian gertatzen zaigun lehenengo aldia da, beraz hori ez dugu ahaztu behar, eta nik uste dut azkanean egin behar duguna da, beraz trinkotu gure gizarteak eta gure harremanak, ipar eta hegoalde artean, eta Europako apostua jarraitu.
Mugaz gaindiko lana, gu abian gaude, bagaude lan bat egiten, Euskadi, Akitania, Nafarroko, Eurozko alden bitartez, baita Pirineoetan bagaude beste konsortzio baten lanean, hau da Pirineoetako lan elkargoan, eta baditugu baita, lehenengoko aldiz, iparraldean badaukagu orain ez bakarrik Akitaniako erregioa, baina baita daukagu iparraldeko elkargoa. Beraz, tresnak izan badauzkaguz. Hegoaldean, orain egun urteekin konparatuta, badaukaru nolabaiteko instituzionalizazio azpiegitura bat, esango nuke. Eusko Jaurlaritza dauzkaguz baita lurraldetako foru erakundeak, eta ditugu tresna importante batzuk. Beraz, kontzertu ekonomikoa eta hitzarmen ekonomikoa Nafarroan, azken finean gauza bera dira, eta nik uste horrelako tresnak ezin dugula ahaztu. Horrelakorik ez dago, ez nuke esango mundu osoan, ez dakit mundu osoan badago ala ez, baina Europan zehar ez, Suitzan ez baldin bada, horrelakorik ez dago, eta nik uste dut askotan ez dugula erreparaten zer nolako importantzia dukon horrelako estatu mekanismo baten gure eskoen artean izatea. Azkenean, erakundeak zein paper egin behar duten, nik uste dut erakundeak importanteak direla. Askotan, salto handiak nahi ditugu egin eta bar, nik uste dut erakundeak errespetatu behar ditugula eta bilakaera bat egin behar dugula. Nik zentzu horretan nahi dute irautza baino, irauntza. Hau da, jarraitzu, perseberatu esango nuke, erderak abatera biliz, eta nik uste dut hori izan behar da gure bidea. Gure arteko, gizarteen arteko kohesioa eta landu, dauzkaguzen tresnaren artean, bai estatu barruetan daukaguzen tresnaren bitartez, aipatu ditudan kontzertuak eta bar, ez bakarrik hori, baina orain ez naiz hasiko tresna guztiak zenbatzen. Eta baita, gure kultura, nik uste dut kultura azkenean, gure herriaren eta gure nortasunaren babesa dela. Beraz, badauzkaguz tresna batzuk hori dana babesteko eta garatzeko, eta nik uste dut hori kontuan hartu beharko gendukela. Kohesioa aipatzen dugunean, hartu emanak sortu behar ditugu, bai iparraldeko territorioen lurraldeen artean eta hegoaldeko lurraldeen artean. Hor badaukagu arko atlantikoan, baita bagabiltza behintzat, nahian nolabaiteko figura batzuk jorratzeko. Besteak bestik makroerregioaren proiektuan lan egiten ari gara, balizko baten, bintzatze, ez dakigu atareko dugun ala ez, baina makroregio batek ez bakarrik lotuko gintuzke ipar eta hegoalde, baizik eta beste Atlantikoan daude erregio batzuk, eta hor nik uste sortu beharko genituzkela, hartu eman ekonomiko, sozialak eta bar. Bukatzeko, ze uste nik minitzuak agortuko ditu dela, demokraziaz behitze egiten dugu, eta lehen Merce Barcelok aipatu du erabakitzeko eskubidea eta bar, printzipio demokratikotaz, bat nator guztiz. Eta hala izanik, nik uste eta aipatu behar dela baita, nazioarteko komunidadean dana ez dela demokrazia eta printzipio demokratikoak, zoritxarrez, ez da justizia ere, izan beharko litzateke, baina realitatea eta realpolitikak esaten diguna da, azkenean nazioarteko komunidadean interesak eta orekak inposatzen direla, askotan. Beraz, hori benetan kontuan hartuz, baita ez dugu galdu behar, hori gauzatzeko koiuntura batzuk behar ditugula, koiuntura jakin batzuk eta momentu jakin batzuk, aukera batzuk behar direla hori gauzatzeko. Beraz, demokrazia aldetik, nik uste dut hori, printzipio hori aldarrikatu behar dugula, gu geuk aurten Eusko Jaurlaritzan honako dokumentu hau atera dugu, honako dokumentu atera dugu, eta hau da, Europako daukagun ikuspegi bat, gobernuak onartu du. 30. orrialdean, ikusi dezakezu interneten badago zintzilikatuta, 30. orrialdean argitasun zuzentarau bat aldarrikatzen dugu, hau da, direktiba bat, zuzentarau bat, Europan zehar hori aurrera ateratzeko. Ez dut paragrafosa irakurriko, ze beste por minitxu erabiliko nituzke, baina hor daukazuge. Hori gauzatuko den ala ez, guk aldarrikatu dugu, eta bentsa sinisten du horretaz, gertatzen dana, baita aukerak behar direla horre gauzak aurrera eramateko. Eta baita prozedura simplifikatu bat aldarrikatzen dugu guk Europan, Eskozian, bere kasuan Katalunian, beste kasu batzuetan, gure adibidez, gertatuko balitz, zuzenean Europar Batasunean sartzeko, sarrea albidetzeko.
aldarrikatzen ditugu baita gobernantza maila anitzeko gobernantza bat martxan jartzea. Eta hori, nik uste dut, hori gaur egun izan berko nukela aukera, Europar Batasunak, Europar Batzordeak gauza bera aldarrikatu bai du orain dela urte batzuk, ez? Bueno, horrek dira nire ideak apur bat, Europa, mundua, estatuen artean eta kohesioa eta demokrazia garatzeko ditugun elementuak. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel. Eta orain, instituzionalizazioa, baina gizarte zibiletik. Ikuspegi horrekin, Pascal Indok esplikatuko digu iparraldeko prozesua eta nola uztartu egiten den gizartea erakundeekin. Behintzat, iparraldeko esperientzia ondo azalduko digu berak, ondo ezagutzen dut. Egun onden eri, aurreitz bat bakarrik, Mikel eta Mikel erabat ados. Ni ez naiz Mikel, orduan gobernantza hori uzten, eta nik demokraziari buruz mintzatuko naiz. Nola azken finean askotan separatzen ditugu gobernantza eta demokratikoa. Zertarako, baitugu eskema bat, Europarena, aipatu izan duguna hortaldetxo hortan, Europa estatuek dute manatzen. Eta estatuek nola duten edo zer duten gobernantza demokratiko hori zer duten eskema bezala, estatu batentzat demokrazia da bakarrik urtean, ez dakizon bat urteetan, azken finean hauteskundeen antolaketa. Eta gehienetan, barkatu baina hor gelditzen da egiazko demokrazia. Iparraldean sekulako suerte batukan ginuen, eta instituziorik ez ukaiteagatik. Erna baita, iparraldea gobernatzeko instituziorik ez genuenez, eta galdera bazelarik hiriaren gandik, herriaren gandik, antolatu behar izan zen zertxo bat. Lehen historia pixka bat egingo dut, nola ez duzu ezautzen. Azken finean iparraldeko historia, aipatu duzu ostion dela egun urte, zonbat, Europan zonbat biztanle ziren, eguneko 28, baina guretako iparraldean dela egun urte bukatzen zen gerla handia, 18an. Eta horrek erakusten du bidazoa zoin zabala den batzutan. Historia berdina ez daukagu, zuek ez duzu aipatzen ere, eta guretako sartu ziren bi aldetatik aitatxi eta matxiak, batzuk gerlatik eta besteak egoaldetik, ies egiteagatik gerlara ez joaiteko. Beraz, hau da, 1918ko errealitatea iparraldean, hau da, zuena ez da, horrek erakusten du, estatuek ze pisu handia duten gure historio amankomun hortan. Eta idatzi beharko dugularik gure historioa, biak aipatu beharko dira. Beste zerbait. Dena den, historia zertxo bat egingo ez. 1991 lehen aldikotza aipatzen da, iparraldeari zerbait egokitua proposatzea, eta hau zen François Mitterrand garaian. François Mitterrand lehendakaria izan aintzin, proposatu zuen iparraldeak departamentua bilaka dadin. Gutxi gora bera, departamentua eta diputazio horrekin zerbait ikustekoa du, eta bederen neurriz eta beste. Garaian, tokiko hautetsiek ukatu zuten proposamen hori. Ala nola, Baiona eta Biarritzeko alkatek ez zuten nahi izan. Eta hortan bego, azkenian, goaitatu edo itxoan behar izan dugu, 1994ko urtea, garapen kontseilua eta hautetxien kontseilua sortzeko. Zer dira bi egitura horiek? Elkarteak. Bi elkarte sortu ziren, instituziorik sortu ezinean, bi elkarte sortu ziren. Bata jendarte zibilarena eta bestea hautetxiena. Eta hautetxiena aipatzen dugularik ziren, hiri edo herrietako hautetxi xumetatik, eta diputatu eta senatorea arte, denak betan Euskalaren eta Euskal Herriaren garapena, Euskal Herria iparraldean da iparraldea bakarrik, nola ari naiz hor ipar Euskal Herriko, baina Euskal Hirigune elkargoa emana da, iparraldean Euskal Herria guk gira bakarrik. Hau da, hartu behar den zerbait. Ipar Euskal Herriko ez dut erranen aldi oro, nola, eien izen ofizialak dira Euskal Herriko Garapen Kontseilua, Euskal Herriko Hautetxien Kontseilua. Eta bi egitura horiek, eskuz esku lan egin dute iparraldeko garapenaren edo garapenari bide bat atxemaiteko. Eta kontratuak egiten ziren,
eskualdearekin, Akitaniarekin, departamentuarekin, Pirineo Atlantikoak, eta estatuarekin kontratuak egiten ziren, nunbait gure iparraldeko garrapen horrei zerbait atxemaiteko. Gauza da, eta oso berrikitan badakizue, azkenean lortu dela Euskal Hirigune Elkargoa, hor ere Euskal bakarrik batkatu, baina naiz eta estatutuetan lortu genuen bederen Euskaraz Ipar Euskal Herriko hirigune, beraz, hirigunea nunbait modelo berri bada, hemen mankomunidad edo daukazue izena, azken finean, frantses legediak emaiten dituen posibilitateak aski handiak dira. Hala nola, gure hiriguneak, niun ezten, Frantzian bederen niun ezten agertzen zerbait egiten du, da hartu dituela bi eskuduntza berri, bata da Euskararena, eta bestea da mugaz gaineko harremani buruzkoak. Eta hori bizki interesgarria da, biztan dena, kokatzeko berriz Ipar Euskal Herria, Euskal Herri osoan alde batetik, eta bestaldetik erakusten baitu, nunbait, hirigunea izanik ere, ez dugula etxiak izanai barnean, baizik eta munduari, nola jadanik muga bat pasatzen delarik, beste guziak ere pasatzen dira. Beraz, munduari irekiak girela. Beraz, berriro ere dion, ni ez naiz politikaria, ez naiz eta instituzio horrentzat lanean ari, baizik eta garapen kontseilua zer den pixka bat esplikatzeko. Zer da iparraldeko garapen kontseilu hori? 1994an sortu zen elkarte batetik, gaur egun legez, NOTR legeak, hau da Nouvelle Organisation Territoriale de la République, gana baita Republikaren lurralde antolakuntza berriaren legea, dela 3 urte sortu zena. Lege horrek bi gauza egiten ditu. Bata da gure hirigunearen estatutoa definitzen du, eta hortarako ahal izan dugu hortan sartu. Eta bigarrena erraiten du, olako hirigune erakunde guzi horiek beharrezkoak legez, beharrezkoak dutela, eta nola, demokrazi parte hartzaile bat antolatzea, ala nola, gure garapen kontseiluekin. Hor borroka izigarri bat izan da azken urtetan, eta merezi du pixka bat kokatzea hori ere, azken urtetan, eta joan den azken biltzar nagusian, joan den astekoan trenkatu da azkenean, izan da sekulako borroka nahi genuelakotz elkarte bezala segitu. Zertarako hor ere berriz kokatuko dut. Ipar Euskal Herria ez da bakarrik hirigunea, eta hirigunearen garapen kontseilua bilakatzen baginen, hiriguneko eskuduntzak eta gaiak bakarrik tratatzen alko ginituen. Alta, Ipar Euskal Herrian, bada Akitania, bada departamentua eta bada estatua eta guk nahi ginituen, gai guziak nunbait transversalki landu. Eta borroka oso interesgarria izan da, irabazi dugulakotz. Galdu baginuen, ez zen hain interesgarri izango. Eta beraz, elkarte bezala egon gira, eta segitzen alko dugu, ez hirigune bakarrarekin, baina baizik eta bestekin ere lan egiten alko dugu. Ez dakit batzutan fite mintzatzen naiz, barkatu itzultzaileak, baina... Zer da interesgarri gure lanean? Sinpleki, alde bitakoa baita. Batzutan, hiriguneak berak edo beste egiturek emanen dauzkute lan bat egiteko, demagun, hor, adibidez, hiriguneak galdeiten digu, kulturari buruz berrantolaketa nola ikusten duzue. Eta guk, elkarte bezala, zer egingo dugu. Kulturari buruz, baina ez bakarrik kultura, gai eta gai guzieri buruzko nola kultura aipatzen balin bada, badakigu garaioa ere aipatu behar dela, badakigu beste antolakuntza guziak mugitu behar direla kultura aipatzeko. Eta, behaz, oso transversala, gomitatuko ditugu gizarte zibiliko jende guziak debateatzea kulturaren garapenari buruz, hiriguneari lotuta. Baina, klaro, elkarte bat izanik, begiratuko dugu ere, zer lotura duen departamentua, Akitaniak eta estatuak egiten duen politikarekin. Oso zabala da azken finean gure ikus moldea, eta emaiten dugu gure iritzia. Gero, nunbait, hautetxiek
gure iritzia bai ala ez baliatuko duten, beste zerbait da, normalean baliatzen dute. Lana ongi egiten balin badugu eta demokrazi parte hartzaile on bat antolatu balin badugu, normalean entzunen dute. Zertarako, nola batzutan, hartzen ditugu guk gai batzuk, ez eiek hautatua, baina baizik eta otozezin daitzen den sistema hortan, batzutan guk ere hartzen alditugu gai batzuk. Eta ez balin badugu maitatu nola tratatu duten guk landutatuko gai bat, berriz ardezakegu, pixka bat sakontzeko eta berriro esplikatzeko, ez balin badute ongi ulertu. Eta azken finean, aratunat horiek badute gauza ikaragarri importanta, da hautetxien, erranabaita, gobernantza eta jende arrunten, eta ez dut emanen demokrazia, eskema hori ezpaita egiazkoa, baina nunbait demokrazi parte hartzaile antolatua, bien arteko harremanak badira. Eta harremanak badirelarik, nunbait politikak ez dira behin ere osoki inposatuak. Badira inposatuak direnak, baina ez osoki. Eta hor da demokraziaren debatea. Eta erringarria da, gure lan talditxoan, debatean izan da, nunbait nik pentsatzen dut demokrazia baztertzailea dela, hala diot nik, beti galtzaileek nunbait kentzen direla zirkuitotik eta irabazleen artetik nunbait bai erabakiak eta bai politikak segitzen duela. Eta azken finean zer gertatzen da, gure iparraldeko sistema hortan, debateak segitzen duela bizitzen. Eta hori oso importantea da, debateak ez direla nunbait 10 urterako esten eta gero berriz sortuko, ez nunbait gure sistemarekin debateak pixka bat beti hor dira, pilpilean, bakizu, sukaldean bezala hor, ari da zerbait egiten, zerbait sakontzen denborarekin. Eta uste dut, azken finean, konfiantza hori balin bada hautetxien gandik guretaz eta alderantziz, orduan egiten aldira gauza ikaragarriak. Eta zei izan den gure azken gauza ikaragarria, ez dakinik oiloa edo arroltzeatik zoin izan den lehenea, baina badakit ze parte hartu dugun iparraldean, gure hirigune elkargo hori bederen sor dezagun eta lortu dugu denen artean. Eskerrik asko, Pascal. Beste galdera bat jarriko dugu mai gainean, apur bat Pascalek planteatutakoaren ildotik, harremanak, sendotu, konfiantzak. Bada aukera lortu dugun instituzionalizazio maila horren arteko lankidetzan sakontzeko tresnak badira, baina aukerak, tresna horietan herritarrok xumeok lankidetza hori existitzen dela, eta badala, eta ze punturaino egiten ari dan, eta hori guztia irudikatzeko zenolako aukerak ikusten dituzue. Eta bigarren galdera Pascalek ere eukiteko bidea zartzeko, ikusten duzue positiboa edo aukera bezala gizartea eta erakunden arteko elkarrizketa etengabe hau eta agenda elkarrekin sortzeko eta kudeatzeko lanketa hau eremu bakoitza instituzioak eta gizartenak bakoitzak bere esparrua izan da, baina elkarrizketa eta konfiantza horren bitartez, iruditzen zaizue bidea izan zitekela demokrazian eta euskal lurralden arteko kohesioan sakontzeko? Bai, da erantzuna. Auskalo, adibidez, zehatz batzuk ipiniko ditut, behar dago behago ulertzeko zertan esan aipatu nahi nituen Europako sari horiek eta beste mugitzen den mundu honetan, zer egin aldugun. Mira, nik uste da bai da iritzi pertsonala, ez da noski gobernuarena da, baina Euskal Herria dauzkagula 3 bereizitasun sendoak munduan, bai ez bakarrik Europan, bat da euskera, gure hizkuntza, argi eta garbi, ez da horrelako besterik, hori ezin da eztabaidatu. Bigarrena da, Mikelek aipatu duena, gure ekonomi hitzarmenak, gure autonomi fiskala, hori ez da existitzen Europa mailan, eta ziurrenik ez mundu osoan, zenolako harremana, baina ez da hori bakarrik, baizik eta da, nola ikasi dugun herri bezala, gure hazienda daukagula, gure ogasuna daukagula. Hau ez da bakarrik eskubideen historia bat izatea. Hau da, jakitea, bai gobernu eta bai gizarte bezala eta bai erakundeek, giza erakundeak baita ere, jakitea dirua gurea dela eta guk kudeatu behar dugula.
Ez da bakarrik estruktura politiko bat. Beraz, euskera, ekonomi hitzarmenak eta noski kooperatibismoa. Gure kooperatiben munduan hori bereziki industria mailan munduan ez da existitzen. Txenez berriz ere Europan. Zer esan nahi du horrek? Hor ditugu 3 adibide oso zehatzak marka saltzeko. Eta marka saltzea ez da bakarrik joan zaitez atzerrira eta esan ze ona zaren, baita ere. Aipatuko dut oso adibide zehatzak kooperatibismoan. Adibidez gu Nafarroan lotu genuen innovazio politika gure giza ekonomiarekin, ekonomia sozialarekin, lotu genuen. Eta gure estrategia orokorrean sartu dugu. Hori ikusita, Bruselatik esan genuen, hau da, zehatz-mehatz, Europako batzordeak bila dagoena. Bilatzen ari du horrelako eredu bat, ze Europako batzordeak saldu nahi du giza ekonomia Europan, ezin du, ze hor beste oztopo bat daude, eta nahi du horrelako buenas praktikaz ditzen dela, eta salduko dugu, joan ginen, itzuli genuen dena, joan ginen aurkeztu genen proiektua, eta asko gustatu zitzaion eredu bezala. Hori eta gero, bakizu nola sortzen diren, harremanetan jarri ginen beste eskualde batzuekin, beste tal, sortu genuen sare bat, orain Nafarroak lideratzen duena. Egon gara gure eredua kontatzen Finlandian, Italian, Eslovenian, Holandan, gure eredua kontatzen. Beraz, horrek esan nahi du, Europa mailan zure eredua, zure giza ekonomia, nora antolatzen duzu, kontatzen duzula. Marka, baina lehenengo pausua bakarrik. Bigarrena, eta askoz gaire garrantzitsuagoa, eta eusko lotutagoa honekin, etxera bueltatzen zarenean, zure jendeak, zure erakundeak, ez bakarrik gobernua, baita ere, baina zure enpresek, zure anel gure kasuan, gure erakundeak, giza erakundeak, ekonomia sozialarekin, ikusten du, egiten ari duguna, benetan, inpaktoa dauka. Beraz, eta horrek sortzen du baita Europa, edo atzerriko baita kultura bat, eta horrek indartzen zaitu. Eta hori dena ikasi behar da. Azken batean, estatu bat izatea zer da? Hau dena garatzea, ez da bakarrik boterea izatea. Baizik eta esparru guztietan, gai izatea, ez bakarrik gobernu bezala, baita giza erakunde bat bezala, munduan nola mugitzea, munduan nola saldu gehiago, nola ibili, nola harremanak izan. Horrek dena da gobernu baten ardura noski, baina gobernua eta giza erakundeak erabat lotutak egon behar dira dena da saltzeko. Beraz, marka garrantzitsua da, baina ez gaitezen geratu bakarrik guk atzerrian saltzeko marka bat da, baitik hori baita bere retornoa daka, eta zirkularitate hori oso garrantzitsua da, herri bezala, ikastea zer ibili bargaren, eta hori aipatu aldugu edozein esparrutan. Eta hori nion lehen, horrek prestatuko gaitu gure momentua heltzen denean, pauso hori emateko, ze prest egongo gara, ez bakarrik gobernu bezala, baizik eta gizarte bezala, ze gure burua munduan ja kokatuko dugu. Beraz, nik uste dut hori dela oso garrantzitsua, nik uste dut zentzu horretan Eusko Jaurlaritza rekorrido ikaragarri luzea dauka, ze argi izan zuen hasieratik, konstituzioa jaio zenetik, azkeneko 40 urtetan, eta oso plangintza zehatza egin du kasu horretan, hainbat eta esparruetan. Berez, marka, baina zirkularitate horretan. Eta baita etxean, kontatu dezagun etxean, zenolako garrantzia dauka, inpaktua izan aldugu munduan, eta viceversa. Bigarrena, ez gaitezen geratu bakarrik ezkorrak izaten edo. Ni barkatu, irakasle de guit irakasleari lehenengo interbentzioa asko kritikatuko nuke, ze askotan Europari buruz ematen den esplikazio bakarra, gero zuzendu du oso ondo bigarrenean, baina ematen den ikuspuntu bakarra ez daukagu zer egitekorik. Politikoki ez daukagu zer egitekorik. Baina Europako batasuna, eta hori izan altzen izenburu bat, kriston laborategi bat da. Hor daukagu esperimentuak egiteko nahi duguna. Nik uste dute, Akitania eta Eusko Jaurlaritzarekin esparrua, Atlantiko esparru hori, adibidez, adibide bakarra, baina edozein esparruan, kulturan, industrian, ingurugiroan, ekonomia zirkularran, ez dute errepikatuko berriz ere, hor daukagu, dena, da laborategi bat, hor egin aldugun nahi duguna, inork ez ditu oztopoak jarri behar, are gehiago, Europak hor bai laguntzen du, zein bat diru tresnak dauzka hori dena saltzeko. Beraz, sujeto politiko bat, gure etorkizuna ikusteko, prest egon behar gara baita ere. Hau ez da bakarrik referendum bat izatea eta puntu horrengo gunean independentea gara. Independentea izatea zer da, estatu bat izatea zer da. Beraz,
prestatu gaitezen, ikusut oso bideo honetan gaude, eta esan bezala, gure momentua eta gero sartuko gara beste debatean, baina ikustut zentzu horretan argi izan behar dugula, eta ja bukatuko dute, benetan, porque orain dela 5 urte, nik uste dut pentsa ezina izango zela Nafarroko gobernuko inolako ordezkaririk hemen izatea. Horrelako, beraz, eta ez dut txantxetan esan, 500 urte kostatu zaigu, beraz, horrek nik uste dut oso demostratzen du nahiko ondo zer den historia eta nola hartu behar dugun historia. Mila esker, Mikel. Nik mugaz gaindiko gaiari helduko diot. Lankidetza, Euskal Erakundeen arteko lankidetza inguruan ere aukera baduzu zerraitatzeko. Galdera izan da uste dut okeres banago gehien bat aukerari baldin bat zegoen. Nik uste dut aukerak asko eta ia danak hor daudela. Gure arteko harremanetan eta mugaz gaindiko politiketan. Gehituko nuke esatez, oztopoak ez direla gutxi. Oztopoak guk egunero ikusten ditugu, gure Euroregioko eguneroko lanean, lehenengo eta bat gure arteko mugikortasuna nahiko ahula da. Mugikortasun gaitasuna daukaguna da, nahiko izango nuke analogikoa, ero beste garai batekoa. Espero dugu, hemendik urte batzuetara, errazago mugitzale batetik bestera, eta horrek ematen du detalle, tontakari bat dela, baina ez da, tontakeria. Azkenean, mugimenduak asko murrizten ditu eta benetako tresna bat usteot, dena ero, neurri edar baten aldatuko duela, ez dakit, trenaren konexioak edo ez bakarrik trenarenak, baina bai horretan sinisten dut, bakarrik ikusi behar dugu, pentsa behar dugu zer gertatu zen Bilbon metroarekin adibidez, ez nola aldatu zuen fisonomia eta gizartea ez nuke esango, baina ia. Beste alde batetik hizkuntzaren oztopa badaukagu. Gaur hemen, kontrako adibide daukagu. Zelan guk hirurok partekatuz hizkuntza bat, euskara partekatuz, zelako erraztasunarekin eta malgotasunarekin ari garen hemen solazian, ez? Baina gure, hau ez da eredua, zoritxarrez. Bakoitzak daukon historia eta euskararen bultzaka da, ikuste dute nabarmena izan arren, ez da nahikoa izan. Horrein diketan ikuste dut hor, badaukagoela ibilbide luze bat jorratzeko. Ez bakarrik euskara, ikuste dut erdera eta frantzesak ezagutzea be importantea litzatekela alde batean eta bestean. Azken finean, errealitate dio horrek direla gure hiru hezkuntzak partekatuak. Eta araudiak, nik uste dut araudi ezberdintasunak direla oso importanteak. Europak bai nolabaiteko harmonizazio bat ekarri digu, baina ez da nahikoa. Askotan, boin baino gehiagotan saiatu gara, ez dakit formakuntza profesionalean edo beste arlo batzuetan, gazteak eta ikasleak eta alde batetik estera eramatea eta bar, eta azkenean oztopoa dira beti arauak. Arau ezberdinak, horrek ekiditzen dute horrelako proiektuak aurrera eramatea eta bar, eta ez da bakarra, pentsa dugu baita zergetan, edo beste hainbat arautaz, baina nik uste dut hori azpimarratu behar dela. Eta azken finean gure kultura politikoa bez da berdina. Zuk aipatu duzu nola, orain dela egun urte, egun urteko azkanengo mendeko eskarmento bakarrik aintzate izanik, ikusi dezakegun zen nolako historia ezberdinak izan dugun. Zuek gerra handia, ero la Grande Guerre, ez dakit nola esaten den Frantzian, horrek nik uste markatu zuela gizartea, horrek bihurtu zituen gizartea asko be errepublikanoagoa, eta ulergarria da, baina ez bakarrik horri, baita eskola publikoak, baita estatuak emandako ongizateak horri asko markatu dugu iparraleak, eta guk beste historio ezberdin bat izan dugu, estatu unitario baten baita, baina diktadura menpean izan gara, ez dugu parte hartu hegoaldean inolako gerra mundialetan, eta baita Europar Batasunean beranduago sartu ginen. Beraz, ez bakarrik horregaitik, baina gure ibilbide eta gure kultura politikoak eta egiteko moduak ez dira berdinak. Nola gainditzen da hori guztia? Hori gainditzen da, gainditzen. Hau da, aritzen eta gauzak egiten. Eta egunero jorratzen, hartu eman bat. Eta nik uste dut hori dela gure erronka. Daukagun esparruan erronkak indartzea, trinkotzea, eta hori, honek
hiru lau oztopak jarri ditut, baina horrek hiru lau oztopoak gaindituz eta eskuragarri ditugun tresna guztiak erabiliz, hau da, erakundeak, euroerregioak, lehen aipatu dute makroregioa, hau da, makroregio bat izango litzateke ez bakarri Ipar eta Euskal Herria eta baizik eta Akitania, Bretaña, Galizia, Espainiko, Iparraldeko euroregioak, Ingalaterrakoak eta horre guztiak bat egin eta ekonomia bat, ingurumen bat, ekosistema bat sortu, ez? Eta gure horretan baita hori indartu eta gartu. Azken finean, gu, naiz eta, ez da 3 milio, ez? Danetara izan Euskaldunok, azkaren txiki-txikia gara. Europarrak ez baldin bagara asko, munduan zehar, eguneko postea aipatu duzun lehen, Euskaldunok, pentsa dezagun zenbat izan garen, ez? Nik uste dut importantea dela baita irekiak izatea, gure artean harremanak indartzea, baina aldi berean baita munduari begira egotea. Eta azken bukatzeko gizarten arteko eztabaida edo ez dakit nola esan duzun, nik uste dut desoreka bat daukagula, historiari esker edo erruz, baina iparraldean zelan erakunderik ez den egon pilo bat urtetan, estatuaz aparte, ez da erregiorik ez da eskualderik ez da egon, iparraldean garatu dana izan da gizarte zibilaren mugimendu importante bat, eta naiz eta guk hegoaldean ikuste dut behintzat, ez inorekin konparatutaz, horrela, nik uste dut gu bai daukagula asoziazionismo joera importante bat, baina hala ere gure erakundeak indartzuagoak izan direk, guk ez dugu izan, hori beharra izan, hori ez dugu izan, eta ez dugu garatu. Beraz dik horre uste dut daukagula, desoreka bi, bata erakundeen aldekoa, pentsa dezagun iparraldeko elkargoak importantea izanik, mugitzen dituela urtero 270 milio euro gutxi bara bera. Arabako Foru Aldundiak 500 milio mugitzen ditu, eta Eusko Jaurlaritzak 11.8, esan, 11.800 milio urte mugitzen ditu. Dirua ez da importantea, beti, ez da importanteena, baina dago era importantzia. Beraz, horrek erakusten digu baita zelako desorekak ditugun erakundeen artean. Eta aldi berean, daukagu baita beste desoreka, gizartearekiko desoreka, gure garapen kontseiluaren horrelako azpiegiturarik guk ez daukagu, eta nik uste dut eredugarria dela. Berak garapen kontseilua eta egin duzuen, jorratu duzuen ibilbidea irauko ez dakitxogi urte izan baldin badira ez. Nik uste hor badauzkagula gauzak nolabait bata beste inspiratzeko baita. Pascal, zurea da hitza. Bai, eredugarria dela ez da dutarik, eta garapen kontseiluan egon da nerekin luzaz eta urte luzaz Eusko Ikaskuntzaren kidea zen lagun baten izena nahi nuen aipatu hemen, eta hau da Jean-Michel Ajasket. Siur naiz hor balitz, bakarrik eredugarri hitz hori entzun balu ja kontent izan entzela. Benetan nola berak sinesten baitzuen, eta hori da horre egun batez aipatu beharko dugu mugaz gaineko politika horiek nola egiten diren, zertarako egiten diren, eta beste mugaz gaineko politika horiek aipatzen ditugunok normalean mugaz gaindi bizigira. Gehienetan, nahikeria badelarik askotan bizia ere hor da. Erramaita, egualdean ezautzen ditugu jendeak, iparraldean ezautzen ditugu jendeak, eta harreman zuzenak baditugu. Eta Jean-Michel horietarik bat zen. Eta Jean-Michelek hartzen zituen hemengo adibideak iparraldera eramaiteko, begira, ongi da, hori ere egin behar dugu guk, eta hemengo adibideak unarat eramaiten zituen. Eta hortarako, nik ez dut dudatzen, ez dugu ez ekonomiaren aldetik eta ez dugu gauza asko erakasteko iparraldetik, nola azken finean egia da perfusioan egon girela estatu frantsesarekin askotan eta turismoa baizik ez dugula baitezpada gauza askorik garatu, baina egia da instituzio eza horrek eraman gaituela beste modelo batetarat. Eta demokrazi parte hartzaile hainbat egitura baditugu. Pentsatu, iparraldeko telebista proiektua ere, Kanal Dude,
kooperatiba eta kooperatiba moldean emana da eta parte hartzailea da. Erramaita ez du telebistak egiten programak, baizik eta jendeari proposatzen du jendeak berak egin ditzan programak. Beraz, eta ez ditut aipatuko hemen, biztadena ikastolak iparraldean, deredua osoki eramana da Burasoen elkarte batetik. Deredurik ez baita iparraldean, biztandena, frantses estatuak ez du nahiko euskara hutsean erakatsi frantsesa delarik errepublikaren hizkuntza bigarren artikulua konstituzioan Frantzian. Beraz, hainbat egitura, eta aipatzen ahalko nituzke, euskararen erakunde publikoa, hastapenean elkarte gisa kasi zena eta gero erakundetzen bilakatu zena, euskal kultur erakundea ere nunbait gizarte zibilak galdeginiko tresnak dira horiek, baina horiek denak egiten ditugu, nunbait neork ez baitzituen antolatzen ahal. Gaur egun zer bilakatuko da gure sistema jakinez hirigune hori badela, nik espero dut jakinen dugula nunbait Garrapen Kontseilu 3.0 baten egitea, nola 2.0 zen egina ginoen jada, beraz, berri baten egitea, eta hori zertarako, nik sinesten baitut demokrazi parte hartzaileari. Sinesten dut, sinpleki, hautetxiak naiz eta hautatu ditugun, ez dakitela dena, eta teknikariek ere ez, eta beti ondela hainbat debate gune izaitea gauzen partekatzeko, ikasteko, nola bi sentsutan ikasten baita, eta beste. Eta azken finean, lehenago Ander Errastik errandu deskriptiboa edo politikoa izan zitekela erantzuna, nik uste dut justu, eta hor eskertu behar dute eusko ikaskuntza, nola azken finean ongi esplikatu zidan Jean-Michelek, nola funtzionatzen zuen horrek, eta azken finean deskriptiboa eta politikoa zuen jatorrian daukazue, asmoz eta jakitez, nik asmatzen dut eta espero dut, egun batez, Euskal Herri osoan, eta horre ere Euskal Herria beti aipatzen dugu, kasik ikusi dugu hemen Euskal Herriak aipatu beharko ginintuzkela, bai pluralean, baina baita ere ergatiboan, Euskal Herriak hautatuko duen, demokrazi parte hartzaile egiazko baten antolatzea, eremu txikia dugu, egia da, eta ondorioz, eremu txiki hortan antola daitekela alako zerbait. Mila esker. Amaitzen joan behar dugu, eta nik ere gogoan hartu nahi dut lagun bat, zendu egin zana aste honetan, zendu izan da, Aitor Sarasua. Aitor Sarasua hegoaldean jaioa da, iparralden eskondua eta bizi izan dana, eta Euskal Herria bezala, zailtasunez betea izan du bizitza, gaixotasun arraro bat izan duelako azken urteotan, eta la ere bertsolaritzan utzi du bere usta, alaba bertsolaria utzi du, eta bere posakin eta bere ilusioarekin ikusten da, bidea badukula aukerako ditugu. Duela mende bateko perspektiba honek niri behintzat asko laguntzen dit ikusteko 21. mendera heltzeko aukera badaukagula, indarra badaukagula, aukerak ez genituenak erakundeak ditugu, gaur egun gizarte adibide praktika oso onak ditugu, herri anaiak ere baditugu eta beste herrietatik ere ikasteko aukera badaukagu, eta gainera Europan ikuspegi ezkor horren aurrean Euskaldunak oso buru gogorra gara, eta esaten baldin badugu helduko garela, gu helduko gara. Beraz, lagunok aurrera, eta izan da Eusko Ikaskuntzaren mende urren hau, eta kongresu hau, bide lortzeko Euskal Herriko Garapen Kontseilu hori eta lankidetza hori gure erakundeekin. Mila esker. Laster arte. Ohartxo bat, orain otordua dakagu, bazkaltzeko momentua. Comeremos aquí en este espacio, evidentemente podemos salir, respirar, coger un poco de aire, salir de este búnker, pero que sepáis que tenemos aquí la posibilidad de comer algo y de seguir compartiendo reflexiones. Pero antes os pediría, en un esfuerzo relámpago, que nos acercáramos hacia nuestro cartel,
a nuestro gran nudo para sacaros la foto de familia. Eso es lo que queremos sacar, ¿no? La foto de grupo, la foto de familia. Por favor, en un espacio relámpago les damos tiempo a las personas que nos van a traer nuestros pinchos y refrescos, eta mesedez gerturatu gure lokarrira. De comer algo y de seguir compartiendo reflexiones. Pero antes os pediría, en un esfuerzo relámpago, que nos acercáramos hacia nuestro cartel, a nuestro gran nudo para sacaros la foto de familia. Eso es lo que queremos sacar, ¿no? La foto de grupo, la foto de familia. Por favor, en un espacio relámpago les damos tiempo a las personas que nos van a traer nuestros pinchos y refrescos, eta mesedez gerturatu gure lokarrira.